34. Hau gizona. Hau nahi dut, ez dut hori nahi, ura nahi dut, ez dut hau nahi. Esnerik nahi duzu. Bai, baina gutxi nahi dut. Eta zuk? Ez, nik ez dut esnerik nahi. Esnerik nahi duzu? Bai, pixka bat nahi dut. Eta zuk? Ez, nik ez dut esnerik nahi. Zein nahi duzu? Hau, ala hori. Hau, eta hori. Biak nahi ditut. 56 eta 50. Begira, oso irudi ikusgarria da. Asko balio du. Ikusgarria, horrek ez du ezer balio. Zenbat balio du horrek? Horrek asko balio du. Horrek ez du ezer balio. Zer da hau? Hori, itxoin pixka bat. Veneziakoa da. Oso gareztia da. Zenbat? 800.000 peseta. Jarri hau ere. Hori ere bai. Kaixo? Oi, lastima. Arkonadak eta beste zenbait jokalarik protesta egiten diote. Lastima. Lastima. Hau nahi dut. Pena da, baina salduta dago. Badituzu 2 peseta? Pena da, baina ez. Zigarro bat mesedez? Pena da, baina azkena. Ze disko da hori? Vivaldi, oso polita. Hau pena. Hau pena. Hau pena. Gazta edo txorizua. Gazta primerakoa da. Idezalagoa. Ez dugu nahi. Eskerrik asko. Diru gutxi dugu. Zoritxarrez. Karamelo bat mesedez. Karamelo bat. Zoritxarrez azkena. Jarri, ohe gainean.
Zuk ezkerra erabili. Eta argi bili, dinamitak oso krotxetona du. Kaixo, zer nahi duzu? Datu batzu nahi ditut. Ederki. Nola du izena? Federico Soroa. Freddy. Zenbat urte ditu? Freddy, zenbat urte dituzu? 27 urte ditut. Jarri hor gainean. Hirurogeita 15 kilo eta 200 gramo. Ederki. Gero arte. Hemen dituzu. Beltzak? Ez, nik gorriak nahi ditut. Besterik ez? Honek guante gorriak nahi ditu. Lastima da, baina ez ditut hemen. Hotelean daude. Dinamita prest dago, eta Freddy? Freddy ere prest dago. Gaur, Freddy txapeldu. Freddy? Baina ez bigarren asaltoan Freddy kau. Apostua nahi duzu. Ederki, zenbat? $1000? Orain ez, gero. Ez, nik orain nahi dut. Bestelan? Tira, zema nahi duzu. Orain erdia eta gero beste erdia. Konforme. Tori, 100, 200, 300, 400, $500. Ara, dinamita, ordua da.
Zotxeta! Ezkerra! Ezkerra erabili! Fredi! Aupa, Fredi! Lástima! Oso ongi, Fredi. Baina kontuz, ezkerra erabili, ezkerra! Jarraitu horrela. Ur pixka bat nahi duzu? Bai. Gogor, Fredi. Jendeak kaoba nahi du. Zurea da. Aupa. Orain, Fredi, orain! Ederki dinamita! Aupa, Elorrio! Baina zu Gasteizkoa zara, ezta? Ez, Gasteizen bizi naiz, baina Elorriokoa naiz. Elorriokoa? Ba, ni ere, bai. Ni ere Elorriokoa naiz. Nola duzu izena? Manu Beldarrain. Beldarrain? Arategikoa? Bai, hangoa bai. Arategikoa. Joño. Koño! Hori da indarra hori. Begira besoa. Lasai. Gogorra, ezta? Bai, beno lagunak, bihar... Beste... Ezkerra erabili! Fredi! Aupa, Fredi! Lástima! Oso ongi, Fredi. Baina kontuz, ezkerra erabili, ezkerra!
Jarraitu horrela. Ur pixka bat nahi duzu? Bai. Gogor, Freddy. Jendeak kaoba nahi du. Zurea da. Aupa. Orain, Freddy, orain! Dinamita prest dago, eta Freddy? Freddy ere prest dago. Gaur, Freddy txapeldu. Freddy? Bai ez bigarren asaltoan Freddy kao. Apostua nahi duzu. Ederki, zenbat? $1000? Orain ez, gero. Ez, nik orain nahi dut. Bestela? Tira, zenbat nahi duzu? Orain erdia eta gero beste erdia. Konforme. Tori, 100, 200, 300, 400, $500. Ara, dinamita, ordua da. Kaixo? Oi, lastima. Arkonadak eta beste zenbait jokalarik protesta egiten diote. Lastima. Lastima. Hau nahi dut. Pena da baina salduta dago. Badituzu bi pezeta? Pena da baina ez. Zigarro bat mesedez? Pena da, baina azkena. Ze disko da hori? Vivaldi, oso polita. Hau pena. Hau pena.
Hau pena. Gazta edo txorizua, gazta primerakoa da, idezalagoa. Ez dugu nahi, eskerrik asko. Diru gutxi dugu. Zoritxarrez. Karamelo bat, mesedez. Karamelo bat. Zoritxarrez azkena. Jarri, ohe gainean. Zuk ezkerra erabili. Eta argi bili, dinamitak oso krotxetona du. Kaixo, zer nahi duzu? Datu batzu nahi ditut. Ederki. Nola du izena? Federico Soroa. Freddy. Zenbat urte ditu? Freddy, zenbat urte dituzu? 27 urte ditut. Jarri hor gainean. Hirurogeita 15 kilo eta 200 gramo. Ederki. Gero arte. Hemen dituzu. Beltzak? Ez, nik gorriak nahi ditut. Besterik ez? Honek guante gorriak nahi ditu. Lastima da, baina ez ditut hemen. Hotelean daude. Hogeita malau. Hau gizona. Hau nahi dut, ez dut hori nahi, ura nahi dut, ez dut hau nahi. Esnerik nahi duzu. Bai, baina gutxi nahi dut. Eta zuk? Ez, nik ez dut esnerik nahi. Esnerik nahi duzu? Bai, pixka bat nahi dut. Eta zuk? Ez, nik ez dut esnerik nahi. Zein nahi duzu? Hau, ala hori. Hau, eta hori. Biak nahi ditut. 56 eta 50. Begira, oso irudi ikusgarria da. Asko balio du. Ikusgarria? Horrek ez du ezer balio. Zenbat balio du horrek? Horrek asko balio du. Horrek ez du ezer balio. Zer da hau? Hori, itxoin pixka bat. Veneziakoa da. Oso gareztia da. Zenbat? 800.000 peseta. Jarri hau ere. Hori ere bai.